Gaixa, zinema, objetua, filtro urdina. Aber zeiten nun hor. Kaka nun sartzen duen. Itxi, LPM-kuak urruita xako iten. Ostia, ni nereatik quiero ir a misa ingo du. Quiero ir a misa! Queremos ir a misa! Txon. Gaur dok aukeria, gure Supermanen berzinu egiteko. Efetu eta guzti? Oso guapo ongo zuen, hori? Bai. Hoxin guzko. Zaiatuko da, jo. Ba, venga. Eki. Guazen. Eurixe egitean efektua lortu zu? Io nagusi baten antza hartu gizu bat, ez? Bai, aberrire aitan antza hartzeko kapaz eizen. Hori. Emutixoko eazka xaikela, Asko ezin zuat, Filtro berdeakin, emuten dago egazka efektua, earki gatuko dala, Ere, isa oken.